Azaroaren 22an, larunbatan, 12an plasmoa izango dugu Triangulo plazan. Aurten Pirritx, Porrotx eta Marimotorren bi gedezi gorri abestia aukeratu dugu. Jalen Lujambioren hitza da, Xabier Zabalaren musika eta Donostiako Gazte Orkestra Sinfonikoa interpretatuta. Koreografia, Katiza Pereak, Udaberriko dantza taldekoak eta gero Lorena Ortiz de Zarate diseinatu dute koreografia. Plasmoa aurten Pirritx eta Julen Telleria aurkeztuko dute. Ordu bata laurden gutxitan batukada feministaren emanaldia izango dugu. Ordu batan manifestazioa eta gero azaroren 25 konzentrazioa izango dugula hemen, udalaren aurrean, 7:00 eta indarkeria sexistari gabeko herri baten alde Lelopean. Azaroaren 29an, datorren larunbatan, EAko beldurbarik lehiaketa eta topaketa ospatuko da abenduaren 19an arratsaldeko 8:00 topiken iaizi topaketa jaialdia ospatuko dela. Bilgune feministan izenen, guk aurten erabiliko deun leloa autodefentsa feministaz lehertu da. Garbi utzi nahi duguna da, indarkeria sexistako indikan errealitate izaten jarraitzeula gurean. Dagoeneko irudia aurten Euskal Herrin eraildako emakumeak, eta oro har esan nahiko genuke emakumeen zapalkuntza dela bai ideologikoa, bai ekonomikoa eta baita soziala ere. Aurten nahiko genuke indarkeria adierazpen ezberdinak sostengatzen ditun sistema eta makineria oso bat seinalatu. Batetik krisian eta krisian izenen neoliberalismoa birsortzea helburu dun egiturazko erreforma eta murrizketek emakumea zaintzaile eta familia heteropatriarkalaren indartzea eta bultzatze bat bilatze da. Bestetik ere uste dugu botere politikoko guneetan oraindik orain alboratuta daula emakumeen parte hartzea, autodefentsa feministaz lehertu leloakin esan nahi deuna da, makineria guztioi lehertu nahi deula. Guk ahulduntze individual eta kolektibo baten bidean autodefentsa feminista aukeratzen degula eta bide horretatik jarraitu nahi degula. Abenduaren 13an emakumea abertzaleen 6. topaketa feministak izango ditugu Ondarrun, jostorratzak dantzan ditugu Euskal Herriaren burujabetza feministarantz leloa hartuta.